eta behin bai eskerrak eman nahi dizkieke eragile guztiei egiten duten lan guzti horrengatik, ez? Eta egiten dituzten ekarpenengatik. Zialdi taldeek azkeneko prestaketa eta murgilduta gaude, azkeneko entxogu egiten airea. Egia esan aurten ez du denbora handik izan ba goza guztik prestatzeko, baina bueno, iritsi da bukaera eta ilusio handiakin ba egun hau iristeko, azkenen bai Zialdi taldentzat, bai guraso begirale eta aurrentzat ba festa handi bat izatea astelenita. Eta bueno, ba besteik gabe espero dugu eguraldik laguntzea eta talde guzti ba egun polit bat pasatzea. Berrikuntza bat adierazi behar duguna, badakizute karroza eta konparsa izugarri asko ateratzen dira eta konparsa bakoitzan gainea jende asko parte hartzen du eta ibilbidean mugitu ahal izatea ba izaten da zaila. Orduan pentsatu dugu froga egitea urten eta ibilbidean zehar konparsa karrozak egongo dira geldik eta jendea izango da horiek ikusi ahal izateko mugituko direnak. Guk ere gure lanaren erakusle moduan karrozen lehiaketan parte hartzeari ekin diogu. Aurtengoa gure lehengo urtea izango da lehiaketan parte hartuko duguna eta ibilbide luze bat egin behar izan dugu aurretik. Honelako ekimen bat aurrera eramateko beharrezkoa da lehenik eta behin laguntalde handi bat sortzea eta normalean zaiena izaten dena guztion artean adostasunak bilatzea. Honetaz gain, udal laguntzak ezinbestekoak izan zaizkigu, izan ere karroza sortzeko espazioak eskaini baitzizkigute. Guztiok geure lanaren zukurik handiena atera nahi dugu, eta Tolosako kaleak girotzeko indar beteri gaude. Zezen plazak badakizute aforoa dalata eta segurtasuna bermatu ahal izateko hainbat neurri hartu behar izaten dirala, beraz erruedora sartzen diran personak, kontatu egingo dira, sistema, kontrol sistema jarriko da, eta gero sartzen dian enean, buelta eman eta irten egin beharko dute. Sarreraren kontua, antolatu dan bezala, sarreren 160 internetez jarri zan dagoeneko salmentan, ze dagoeneko sarrera horiek danak salduta daude. Gainantzeko sarrerak 135 jarriko dira Leidorreko leiatilan otsailaren 1-3 arratsaldeko 4-8 eta geratzen diren sarreraren 105 zezen plazako leiatilan bertan jarriko dira 3 aurrera ikuskizunen egunean. Kalejirako zezenetako kalejirako bueltan karrozak isilik egongo dira. Oso idea polita da hori, pixkoa eta respetatzeko txaranga basea da. Nerezako mintzat, naiz karrozak eta konpasak eta guztiak, baina musika kalean oso importantea da. Baina ezin dugu astu, elkarren arteko errespetua ere ezinbestekoa dela. Eta programan ikusi dezakezu duen, eran jokasan hori duen garrantzia eta bizibilitatea eraman alegin duara. Emakume eta gizonek festaz berdin gozatzea izan behar dugu helburu. Eta udaleko berdintasun sailetik hausnarketa bultzatu nahi dugu, inauteriak bere osotasunean berdintasunezko espazio bihurtu daitezen. Aurten ere karroza eta konpartzen lehiaketarako sailen artean karrozarik berdintzaleak txapela morea jaso. Inauterietan kanpotik bisitari asko jasotzen ditugu, nerabe kopuru asko, eta askotan nahasten da ondo pasatze hori alkohol konsumeo gehiegikeriarekin. Hori ere mai gainean jarri dugu eta koordinazio mai bat osatu da. Koordinazio mai horretan parte hartzen dute Osakidetzak, eskualdeko osasunburuak, ertzaintzak, udaltzaingoak, ikastetxeko zuzendariak eta Asuntzion klinikako urgentzi buruak. Tartean izaten da baita ere Gurutze Gorria, udaletxeko lan teknikariak, eta arazo honi pixka bat mai gainean jarri eta nolabaiteko buelta eman ahal izateko modu koordinatuan lan egitea izan da hartutako erabakia. Gomendio batzuk zabaldu dira eta gomendio horiek bidali dira ez Tolosako ikastetxeetara, baizik eta lurraldeko ikastetxe ezberdinetara gomendio horiek zabaldu ditzaten nerabeen artean Tolosako inauterietan festan parte hartzen dutenean. Tolosako udalaren web horrian dago eta hor ba oinauterietan gertatzen den guztiaren berri eskainiko da. Hengo dia zuzeneko misioak eta ekitaldi guztien kronikak ere hor zabalduko dira. Egunero argazki galeriak eta bueno, jendeak sare sozialetan Tolosako inauteriak traola erabiliz
konpartitzen duen guztia ikusteko aukera izango du. Tolosako udalak garraio publikoaren erabilera gomendatzen du.